Agertzen diren zaintza behar desberdinei erantzuten dio sareak. Orain arte, behar desberdinak topatu dira. COVID-19 krisiak eragin dituen zaintza beharrei erantzuteko sortu zen sarea. Testuinguruak eragindako beharrak dira. Etxean dauden haurrak zaindu ezin dituzten gurasoen beharrak. Isolamenduan egon behar diren eta bakarrik bizi diren bizilagunen beharrak. Osasun arrisku egoeran daudenak. Instituzioek egoera eta behar hauei aurre egiten ez ziotela ikusita jaio zen batera. Momentu honetan 2500 norbanakok baino gehiago osatzen dute sarea. 22 auzo ezberdinetan eta 50 zonaldetan dago banatuta. Sareak 2 helburu ditu. Alde batetik sortzen diren zaintza beharrei erantzuna ematea. Horretarako beharrezkoak diren irizpide, protokolo eta tresnak sortu dituzte. Arreta ahalik eta gertukoena eta seguruena izan dadin. Bai lana gauzatzen dituztenentzat zein jasotzen dituztenentzat. Horretarako kartelak, bideoak eta irakurketak sortu dituzte. Beste aldetik, komunitatearen indartzea ere badute helburu. Hau lortze aldera dinamika ezberdinak martxan jarri dituzte, guztiok etxetik sareari zentzua emateko, eta ikustarazteko bizilagun guztion parte hartzea ezinbestekoa dela baterak aurrera egin dezan. Portaletako antolakuntza sustatzea lehenesten da. Horretarako portaletan jartzeko eskutitz eredu bat dago sareetan, hizkuntza desberdinetan. Bertan, bizilagun bezala gure laguntza eskaintzen diegu gainontzekoei, komunitatea sortzeko oso baliagarria eta ezinbestekoa delako. Bateraren telefono zenbakira heltzen diren beharrak dagokien auzoetara bideratzen dira, auzoko talde kudeatu dezaten.